Bueno, eta kamaran beste alde, hortzen daukagu, Eneko Azparren, musika irakaslea, baina zenbat egitako irakaslea, hemen ikusten dugu leku haunitzetakoa zarela? Bai, kaixo Joseba. Ba, egira, nik hori lau musika eskolatan lan egiten dut, lan ditut hori Berriozarko, Lizarrako, Antsoaingo eta Arangurengo musika eskolatan, ez? Lau musika eskola hauetan tromboi irakaslea naiz. Bueno, orain nola kudeatzen duzu geldialdi hau? Dena online egiten ari zarete, edo kontatu duzu bizkoa nola eramaten ari zareten konfinamentua? Bai, bueno, guztiok bezala, egoerara moldatzen saiatzen gara, ez? Ikasleekin ezin gara egon zuzenean, noski, orduan horrek, guretzako arazo handia suposatzen du, ze azkenean, ez da klase teoriko batetan bezala, ez? Naiz eta hor ondoan egon, bagian zuk hitz egiten duzuna entzuten badute, baina horrekin klasea eman dezakezu hemen, arazoa da, ezin duzula jotzen duenaren soinua behar bezala entzun, ez? Orduan, bueno, saiatzen gara dena den, aurrera egiten, ez? Beraiek bideoak bidaltzen dizkigute, guk zuzenketak bidaltzen dizkigu, saiatzen gara ere bideoak ere guk berbidaltzen, pixkat hobeto azaltzeko zer egin duten, partiturak prestatu. Batez ere gure helburuak bi dira, ez? Alde batetik gure lanarekin jarraitzea, ikasleek ikustea guk jarraitzen dugula beraiei laguntzeko prest eta beraien ikasketekin jarraitzeko prest, baina batez ere ikaslak motibatuta mantentzea da kontua, ez? Egoera oso gogorra da guztientzat, familia askotan lan arazo daude, osasun arazoak, orduan, saiatzen gara, alde batetik gure lanarekin jarraitu, baina ikasleak agobiatu gabe, ez? Beraiek ikustea gu hor gaudela, baina agobiatu gabe. Beraz, musika izan daiteke, baitere batzuntzat erraten dut lasaigarri bat, egin behar dituzten gehienak ikasleak izango direlakoz, eta beste ikasketa batzuk ere burutu beharko dituztelakoz, musikarena lasaigarri bat izan daiteke, edo nola ikusten duzu? Bai, horrelako gara batetan, noski kontutan hartu behar dugu, dituen ikasle gehienak 7 eta 12 urte artekoak dira, baina baditut ere nerabeak diren batzuk, orduan biekar institutuan ere exigentzia maila altuagoa da, orduan kontutan hartu behar dugu, ez? Saiatu behar gara, lehen bidaltzen genuen lanaren antzeko lana bidaltzen, eta ez gehiago, ez? Hori, esan bezala, beraiek lanarekin jarraitzeko, baina hori, agobiatuta ez egoteko, ez? Azkenean egoera honek berez, sortzen duen ezin egona handia da. Ezin duguna da, guk normalean bidaltzen diogun lana, baino gehiago bidaltzea. Zenbat ordu eman beharko diote pixko bat kasu honetan tromboiari, ez galtzeko, ez dut nahi irabazi, zengatik pentsatzen dut olako egoeran aurreratzea zaila izanen dela, batzuk agian ingo dute, baina gutxienez ez galtzeko. Beno, normalean, aholkatzen dudana beti da egunero jotzea, ez? Baina ez orain egoera dagoen bezala dagoelako, bezik eta dira normalean saiatu behar dira, ez? Egunero jotzea, badute ordu bat, baina, normalean gauza askotan ibiltzen direnez ikasleak, eskolan, institutuan, ala beste jarduera batzutan aritzen direnez, oso zaila da egunero egitea. Guk gomendatzen dena da bintzat, astean 3-4 egun hartzea, eta ordutegi bat finkatzea, tromboiarekin aritzeko. Baina, hau ez da hori, orain egoera honetan aholkatzen dugun gauza bat, ezik eta, normalean aholkatzen dugun. Eran behar, etxean jo, hor pentsatzen dut, orain horrek ere agian, kasu batzuetan, segun ze ordutan jotzen den, arazoak sortu ditzakela ez, barridiakin, auzokideekin, hori ere kudeatu beharreko kontua izanen da, pentsatzen dut ez da?
bai, hori da. Baina, bueno, hori da urte osoan zer gertatzen den arazo bat, ez? Bakoitza bizi den etxearen arabera, ba, ba, bizikidea gehiago gaitzeko, ala gutxiago gaitzeko, aukera sortzen da, ez? Nolabait esateagatik. Orduan, claro, une honetan, jendea gehiago dagoen ez etxean, ez? Agian, e, arazo hori banditu daiteke, baina nik uste, bueno, hori musikariok orokorrean daukagun arazo bat dela, ez? Oso oso lasaigarria eta oso polita da abesti bat entzutea, ez edo kontzertu bat, abesti bat goitik behera entzutea, baina musikari baten eguneroko lanean, ez da bakarrik abestia goitik behera egitea, ez? Abesti bat ongi ikasteko, lan handia egin behar da, ateratzen ez diren zatiak errepikatu, hainbat ariketa egin, orduan hori entzutea ez da hain divertigarria. Orduan, kontzertu bat entzutea oso ongi dago, baina gogurerokotasuna ez hainbeste. Orduan, bueno, saiatu behar gara auzokiak konbentzitzen, hori ulertu behar dutela, baina, bueno, ez da beti arraza ez. Bueno, hor, ordu bat eskatu beharko duzu, tinkoa, 8-etatik 9-etaka musikoendako nahi dutena jotzeko eta nahi duten moduan. Hori da, horrelako zerbait eskatu beharko dugu, bai. Bai, orain, bueno, itura hori sortu da, ez? 8-etatik aurrera, hori osasun munduan aritzen diren, oso ongi aritu diren langilei, txaloak eskaini eta gero, itura hori sortu da, ez? Balkoietan atera, jendeak musika jarri, espero dugu behintzat, gora honek, ikustaraztea, ze garrantzitsua den, ez, kultura, ez, batzutan ematen du, horrek ez du ezertarako balio, baina, pentsa ezagun, nolako egoera bat bizitzea, musikarik gabe, kulturarik gabe, ez, nola ondo ginateke, ez, hori gabe, nolako egoera batetan. Bueno, eta zenbat ikasle denetara dituzu une honetan aditzen direnak zurekin? Hogeita piko inguru ez, zehazki hogei baino pixka gehiago, hori da. Gero, aparte, horretaz gain, baditut, talde klase batzuk, baina hori berez, trombo ikasleak, hogei inguru. Bueno, eta tromboa, tresna zaila da? Bagia esan, bueno, askotan esaten da, ez, tresna hau zaila da, beste hau erraza, azkenean tresna bat ongi jotzea zaila da. Gaizki jotzea oso erraza da, ez. Baina, azkenean, adibidez, pianorekin alderatzen badugu, ez, nota bat sortzea, tromboian, pianoan baino zailagoa da, ze azkenean pianoan, sol teklari ematen baduzu, sol notak sonatuko du. Ongi gaizkean sonatuko du. Tromboian, nota batek sonatzeko, airea era zehaz batetan bota behar duzu, posizio zehaz batetan jo, presio zehaz batekin, zailagoa da nota bat sortzea. Baina, momentu bakoitzan nota bakarra jotzen duzu. Aldiz, pianoan, bi eskuak erabiltzen dituzu, bi behatz guztiak, gero hankekin ere pedalak erabili behar dituzu. Orduan azkenean, musika tresna guztiak dira zailak, ez? Ongi jotzea eta tekin handiena sortzea, ateratzea, oso zaila da, ez? Azkenean. Orduan, gauza guztiak bezala, azkenean, jo dezakezu maila apal batetan, eta, bueno, horretarako ordu gutxi sartu behar dituzu, baina zenbat eta maila altuagoa lortu nahi duzun, orduan eta ordu gehiago sartu behar dituzu, eta lan handiago egin behar duzu, ariketa gehiago egin behar dituzu, azkenean, esandakoa, ez dago musika tresna zail ala errazik, ez? Musika tresna batzuetan gauza batzuk errazagoak dira, baina beste gauza batzuk zailagoak. Orduan azkenean, hori da, azkenean zailak dira guztiak. Ongi jotzea zaila da. Bueno, eta nola bideratzen dira normalean ikasketak egiten dituzten, eta aurrera eramaten dituzten ikasleak, ze aukeratzen dute gehien bat, edo ze izaten dute amets, non jotzea tromboa? Pixka denetarik ez azkenean, tromboia batez ere, orkestratan, orkestra sinfonikoetan, bandetan, ez, La Pamplonesa bezalako bandetan, ala herrietan dauden bandetan, asko txarangetan, gero jazz taldeetan, egia esan, tromboia eraskotako taldeetan dago, eta egia esan, musika mota askotan
aurkitzen dugu, ez, baita jazz munduan, ska munduan, rock munduan, ez nik ere funky talde batetan jotzen du, Superatiri izenaren talde batetan, esan talde askotan dago, esan musika mota askotan erabiltzen da tromboia, orduan, bueno, esan aukera asko daude tromboiarekin. Esan musika tresna guztiekin, ez, baina, bueno, askotan pentsatzen da, bueno, tromboia bezalako musika tresna bat, bueno, ez dakala irtera askorik, baina esan, musika mota eta talde mota askotan aurkitzen dugu. Bueno, eta ez jakintzoa garen ontzat, tromboietik tromboiera badago aldea, ez jotzen duenan aldetik, baizik tresnan aldetik. Bai, badaude, bueno, musika tresna guztien bezala, badaude mota desberdinak, marka desberdinak, orduan, bai, azkenean, bueno, garrantzitsuena da, tromboiaren atzean dagoen pertsona, ez musika tresna guztietan bezala. Dezakezu Ferrari bat izan dezakezu, baina giratzen ez badakizu, ez dizuzetarako balio orduan. Baina bai, badaude tamaina askotako eta mota askotako tromboiak, ez. Badaude hasten diren aurrentzat bereziki egindako tromboiak, badaude ja profesionalak direnentzako tromboiak, badaude, bueno, agian amateur direnak, baina ez hastapenean daudenentzako. Gero jazz munduan erabiltzen dira odi meagoa daukaten tromboiak, orkestra sinfonikoetan erabiltzen gehiago odi lodiagoak daukaten tromboiak. Esan denetarik azkenean, bilatzen duzun soinuaren arabera eta jotzen duzun estikalaren arabera, tromboi desberdin bat dago. Eta hori musika tresna guztia hori gertatzen da. Zenbat denbora behar izaten da, gutxi gara zuek zenbat urtez tromboia modu duin betean jotzeko? Urte pila bat egia esan ez. Badago, normalean, hasiera egiten da musika eskoletan, hori izaten dira 6 urte, eta hor 6 urteak bukatzean, aukera dago, kontserbatorio, erdi maila kontserbatoriorako probak egiteko, ez? Orduan, hor sartu ez gero, beste 6 urte dira, eta gero behin erdi maila bukatuta, aukera dago goi maila kontserbatoriora joateko. Eta hor beste 4 urte izaten dira. Orduan, berez, karrera egitea, ikus daiteken ez, normalen izaten dira musika eskolako 6 urteak, erdi mailako 6 urteak, gehi goi mailako 4 urteak. Gero, bueno, edozein karrera bezala, egin dezakezu urte bakoitzean ikasturte bat, ala lasaiago egin, ez, baina azkenean, normalean, urte guzti hori behar izaten dira profesional munduan sartzeko, ez, dira normalen. Beraz, 16 urte jardun behar da musika ikasketak burutzen, bai izan tromboia edo beste tresna batzukin ere, ez? Eta kontua da gero mantendu behar dela, ez? Behin karrera bukatuta, nik uste dut pixka kirolariak bezala gara, ez? Sasoionean mantendu behar gara, orduak sartu behar ditugu egunero, bestelaz galtzen dugu, ez? Ez gaude sasoionean berdin dutzeko orduan. Nik hori. Karrera bukatu eta jarraitzen dut egunero orduak eta orduak sartzen. Orduak eta orduak sartzen, hori adibidez orkestra batean jotzeko, hori horreik are zailago, zergatik azken finean toki mugatuak daude, ez da? Hori da. Bai, eta orkestra batetan, hori, alde batetik toki mugatu daude, esan duzun bezala, eta batez ere, jende asko orkesten da, eta jende asko orkestea zain, toki askotako jendea orkesten da, ez? Adibidez, edozein orkestra, nik probak egin izan ditut, orkestra sinfonikoetan sartzeko, eta orkesten da mundu osoko jendea. Azkenean, oso postu interesgarria da, orkestra batetan sartzea, eta proba zailak dira, ez? Egoten da, hasierako proba bat, zuk jo behar duzu piano jotzaile baten laguntzarekin,
proba hori ganditzen duzu, normalean eskatzen dira, orkestretako hainbat lanetan, tromboiak egiten duena jotzeko, eta askotan beste proba bat egoten da gero, ez? Lehenengo probatik egiten dute aukeraketa oso zorrotz. Orduan zaila da, ez? Orduan proba batzutan nahiko ongi joan zait, eta azkeneko probaraino iritsi naiz, baina gero beste batzutan, lehenengo proban geratzen zara. Eta hori... Gaizki egin duzunik, baizik da, beste batzuk, hobe egin dute, edo behintzat epaimaiaren arabera hobe egin dutela. Horrek frustrazioa sortzen du, edo ez, zer nahi dut, hain mugatuak izatea plazak? Bizkat, bai, eta batez ere, prestakuntza oso gogorra da, eta askotan, probaren egunera izten zara, minutu bat jotzen duzu, pila bat itxoin behar duzu guztiek jo arte, epaimaiak erabaki hartu arte, eta egin ez zara pasatzen durrengo probara. Geratzen zaizu pixka sentsazioa da, hainbeste lan egin duzula, minutu bat jotzeko azkenean, eta hor geratuko ez. Beste batzutan aurrera egiten duzu, eta horrek ere postasuna eragiten dizu, ez? Ikustea, hainbat pertsonen artean, zu aukeratu izan zarela aurrera egiteko, esan, ere postasuna sortzen zu, baina, gogorra da. Azkenean, garbi izan behar dugu, ez? Holako proba bat egitean, jende asko ez dela, osotik, oso gogor prestatzen du proba jende osoak, eta jende aurkezten den guztiek oso gogor prestatzen dute, eta horregatik, eta postuak mugatuak direlako, zaila da postua lortzea. Orduan, oposaketak bezala. Beraz, ogibide izateko musikarena, beraz, irakasle edo edo orkesta batean jotzea gelditzen da, ez? Edo, norberak sortutako talde bat, eta horrekin aukera balen badu. Hori da, bai. Merkatuan, hori ere zaila. Normalean gehienok, azkenean, klaseak ematen ditugu, ez? Eta gero, baina beti, azkenean musikari bezala, nahi dugu jo, ez? Bai sortzen dugun taldean, edo orkestra batetan, ala aldugun tokian. Azkenean, musikariok dugu zuzenean jotzeko girin hori, orduan, hori asetzea gustoko dugu, bai. Eta Eneko Azparreneri ze musika mota gustatzen zaio? Eta batez ere orai, konfinamentu garaia hauetan entzutea? Egia esan denetarik, ez? Nik musika klasiko asko entzuten dut, batez ere horretan aritu naizelako, baina gero ere funky musika talde batetan jotzen dut, orduan funky musika entzuten dut, euskal kantak ere entzutea gustoko dut, folk musika, egia esan denetarik. Ezakit ez dago, nik uste azkenean musika ona entzutea dela garrantzitsuena, eta ez hainbeste ze estilo entzuten duzun, ez? Hori, batez ere musikari bezala, ez? Irekiak izan ditugula belarriak horretarako. Horretaz zain, ni ere lan egitea zain, ikasten jarraitzen dut, konposizio ikasten ari naiz Nafarroko Goi Maila Kontserbatorioan, eta orduan, horrek ere behartzen hau pixka bat, pixka denetarik entzutera, ez pixka entzutxo delako, egiten den guztia ezagutzea, ez? Konposizioa, erabat berritik abiatzen zara, edo bermoldatu egiten dituzu lehenagoko abestiak, lehenagoko, eran dezagun musika klasikoa, edo dena delakoa? Bi gauzak gustatzen ditugu, ez? Etzen gara, sortuta dagoen musika aztertzen eta antzeko gauzak egiten, baita ere, bagian existitzen den melodia bat, eta guk egiten dugun moldaketa, eta baita ere, guk sortzen ditugun gauzak egitea, ez? Baina, azkenean, oso ongi dago alik eta estilo gehien ezagutzea eta aztertzea eta lantzea, gerozuk zure estiloa jorretzeko ere, bai, ez? Ez bakarrik beste estiloietako gauzak egiteko, ezik eta garrantzitsua da ezagutzea zer egin den, zuk ikusteko zer egin daitekeen. Eta
Ordenagailuz sortutako musikaz, zer deriozu? Bueno, azkenean, nire ustez musikak daukan funtsa da zuzenean jotzea. Hori ez da galdu behar, eta nik uste ordenagailuak ez duela hori ordezkatzen. Asko egiten dira, ez hainbat filmetan, egiten da ordenagailu bidezko musika, eta badaude tresna oso onak eta nahiko errealistak direnak, baina ez dute ordezkatzen zuzeneko musika. Orduan, dena den, ordenagailuak laguntzen gaitu ere pixkat ezagutzera nola sonatuko duen sortzen dugun. Orduan, nik uste, gauza guztiak bezala, erabiltzen den moduaren arabera, ongi daudela. Nik uste, tresna ona dela, musika sortzeko, baina ez duela ordezkatzen zuzeneko musika. Eta zuzeneko emanaldirik eman duzu, konfinamentu garaio honetan, egunon batean, edo nola? Egia esan ez, hainbat proiektu ditugu, hainbat proiektutan, egun hauetan egin diren, ikusi izan diren, bideo eta holako gauzak, bari naiz, bi musika eskoletako lankidekin, eta baita jotzen duan taldekidekin, ari gara zerbait prestatzen, orduan, horrek ez dit denbora asko uzten gauza gehiago egiteko. Baina, ez du baztertzen, zuzeneko emanaldiren bat ematea balkoian edo, ikusiko dugu. Denbora ez dago soberan, baina saiatuko gara. Ikusten dut, dena den aspertzeko astirik ez duzula, etxetik aibazara ere, bete-betean lana eta denbora guzia okupatuta daukazula. Bai, hori da, aspertzeko denborarik ez, askotan, guztioi gertatzen egun bezala ez jasotzen dugu, holako mezuak, aspertzen bazara egun hauetan, begira, ez dakizien bat filme ikusteko, ez dakizien bat, esanik ez daukat aspertzeko astirik, azkenean lanean jarraitzen dut, bestera batetara, baina lanarekin aurrera egin beharra dago, orduan ez dago aspertzeko astirik. Ederki, eta noizko espero duzu altxatuko dela egoera hau? Ez dut osasun munduan lan egiten, orduan, ez nahiz egia esan, ez nahiz pertsonarik egokiena hori esateko, baina nik ez dut uste, behintzat irakasleok ez dut uste iraila arte klaseak ikasleekin zuzenen egongo garenik ez. Izan daiteke agian ekainaldean amaiatza bukaeran eskoletara joatea, baina gauza burokratikoak egitera. Baina nik uste, nire uste bat, nire ustea besterik ez da. Baina nik uste iraila arte ez ditugula klaseak normaltasunez. Hori da daukadan susmoa, baina hori besterik gabe nire susmoa da, hori osasun munduan dagoen jendeak erantzun beharreko kontua da. Baina ez dakit beraiek ere erantzun zehatz bat daukaten honetan. Eta zein izango da, zuk konfinamentua altxatzen den lehenbiziko egunean egingo duzun gauza? Egia esan, ez dakit, egia esan aspertzeko astirik ez dudanez, ez dut gehi pentsatu, nik suposatzen du, familia bisitatu, gurasoekin egon, egia esan ni egunero hitz egiten dut telefonoz beraiekin, gauza bera hitz egitea telefonoz, eta bideoz egin, aurrez aurre egotea, ez da aurrez aurre egotea bezala, ez? Saietuko naiz lagunekin geratzen eta jendearekin geratzen, ez hori. Batez ere hori, ez, jendearekin egoten. Egun hauetan hori da gehien faltan botatzen duen, ez? Jendearekin egotea aurrez aurre, eta agian ere korrika egitera joatea, etxean ere ariketa fisikoa egiten dut. Orduan, batez ere esan bezala, familiarekin eta lagunekin egotea. Ez hori da, saiatuko naizena, lehen gauza egiten. Ederki, Eneko, mil esker, ja hori lehenbailen gertatzen den, izan ongi eta beste bat arte. Ea hori da, espero dugu hori lehenbailen izatea. Mil esker zuei eta beste bat arte.